Eskubide sozialen kartaren iritziz, beharrezkoa da zerga erreforma bat egitea, diru sarrerak gehien duenaren kontura handitzeko. Bi legegintzaldi igaro dira UPN Nafarroako gobernutik atera zenetik, eta ia ez da ukitu enpresen eta kapitalaren privilegio fiskalak. Beharrezkoa da, ezkerreko indarrek Nafarroan dagoen fiskalitate bidegabea aldatzeko benetako konpromisoa hartzea. Horregatik, Euskal Herriko eskubide sozialen gutunak Nafarroako gobernuak 2023 urterako aurkeztutako aurrekontuak errefusatzen ditu. Argi dugu mobilizazioa beharrezkoa dela erreforma fiskal sakonaren eskakizuna indartzeko. Gehien dutenek gehiago ordain dezaten. Jasotakoa sistema kapitalistaren eta gobernu politiken ondorioz sortutako gizarte ezberdintasuna murrizteko erabiltzea aldarrikatzen dugu.